Kaixo, gaur azalduko dugu PDF bat nola bihurtu testu dokumentuan. PDF-ak ezin ditu editatu, ez bada aplikazioaren batekin. Eta orduan editablea nahi badugu egin, testu dokumentuan bihurtuta, hori editatu daiteke. Edo alderantziz ere, testu dokumentua daukagunean, PDF-era bihurtu. Hau erresagoa da. Guzti hau egingo dugu Google-eko erramintekin. Pentsatu, daukagula PDF bat gure ordenadorean, lehenengo igoko dugu, kargatu fitxategia, eta hau, hemen daukagu ja, Drive-en daukagu PDF-a. Eskubikoarekin ematen badiot, esaten diot ireki Google dokumentuak. Segun nolakoa den dokumentua, taula konplexuago baldin baditu agian ez du ondo egiten. Baina taula erresak baditu edo testua bakarri bada oso ondo egiten du. Eta hau adibidez ondo egin du. PDF-a horrelakoa zen, eta antzekoa da testu dokumentua. Nahiko bagenu alderantziz, testu dokumentua daukagula bihurtu PDF-era, egingo dugu, hemen gaudela, testuan gaudela, dokumentuan gaudela, fitxategia, deskargatu, eta emango diogu PDF bezala. Eta orduan, deskargatzen zaigu PDF moduan. Besterik gabe, ea baliogarria zaizuen.